Eta gero beste hauza bat aipatzezun da esan justu aurretik ez datezun beak ezagutuzun Eliza, hori aipatzezun, hori gehiago aipatzezun alde hori, bestia zuzenekoa baino. Ez datezun Eliza zer moi egindata, zala terroria zala, bildurraren ikeragarrizko bildurra zartzezun zer moi egite zituela batzun kontra, noski. Eta tartian zegoen apaiz bat, Pagola, Paola ez, Legarra. Benantzia Amesti. Jo. Benantzia Amesti, zatez ginen. Ikeragarretiak eta bi, botatzen zitunak, eta justu beakin zeon zerbitzen, Izeko. aitan arreba bat. Kontxita, beakin jontzan bizi guztia. Eta... Ez hori egin ezerrez. Keba. Apaiz horre indako historiei buruzko liburuak publikatuta daude. Bat eziken. Eta bat hori da, justu, gerra-garaian itituen referentziak. Eta Elizak ez du ikusten, ez da ikusten ere, liburu hori. Ni utzi zien ikusten. Da hor, zautzeko parrokian. Baina, justu guaxe da, publikatu ez dana. Aitzen du. Orduan, alde hortatik ama basakan alako zea bat, gazi min bat, beha fededuna zalako ez. Elizakiko, bazaukan oso zehatzakoan. Oso barruan zartuta zaukan, ze kaltiein zaukan Elizak. Oso barruan zaukan hori.